2010ko Kopla Txapelketako finalera iritsi dira. Azteko, Amets Artzailuz! Eta berari laguntzeko bikote bikaina. Julio Sato! Eta librian, 3 minutuz, ziritik eta zorotik aritzeko, librian, 3, 2, 1, aurrera! Buruz buruko bat beken galduta duzu. Buruz buruko bat beken galduta duzu. Gaur ere asko kostako zaizu. Gaur ere asko kostako zaizu. Ara esan didazuta ezin zen pentsa, ara esan didazuta ezin zen pentsa, pulidorri izatea da nere ametsa, pulidorri izatea da nere ametsa. Ametsartzaiu salguztidunarekin, kopla finala, ametsartzaiu salguztidunarekin, kopla finala, nik pentsatzen dut, olala, olala, nik pentsatzen dut, olala, olala. Zu izan zaitez ba Jesus haundita txuloa, zu izan zaitez ba Jesus haundita txuloa, neretzat askida distipuloa, neretzat askida distipuloa. Hemen ez aldu egiten amets, sargorita bero. Hemen ez aldu egiten amets, sargorita bero. Kendu nikia eta nik gero. Kendu nikia eta nik gero. Aurten finalista eta jaz txapelduna. Aurten finalista eta jaz txapelduna. Hemen zuzera entxufea duna, hemen zuzera entxufea duna. Atzean nola lehenago edan dudan desente, atzean lehenago nola edan dudan desente, gaur entxufea dut sin korriente, gaur entxufea dut sin korriente. Mozkorta bersolariek berdina sorta, mozkorta bersolariek berdintxu sorta, atzean edanta, aurrean bota, atzean edanta, aurrean bota. Nere lengo ganauta perdidoakin, esan beharra daukat. Nere lengo ganauta perdidoakin, esan beharra daukat, hori ere zen metafora bat, hori ere zen metafora bat. Bua txabal hortxe jartzen dizu nikian zehar, bua txabal hor jartzen dizu nikian zehar, be honek ez altzun atxe bat behar, be honek ez altzun atxe bat behar. Tazuk egin beharko duzuna, Endaiako zaldia. Tazuk egin beharko duzuna, Endaiako zaldia. Biharren postura, ibilaldia. Biharren postura, ibilaldia. Denbora prest, aurrera.
aurkezlearen jokera, ez alda izan nahiko latza. Aurkezlearen jokera, ez alda izan nahiko latza. Ia apurtu dit nere erdiko behatza. Tonton aldaba, politagorik baldaba, tonton aldaba. Aldaba jo behar diot, baitaukat gogo ugari. Aldaba jo behar diot, baitaukat gogo ugari. Lehenik putzu zulorita, gero nere zorionari. Tonton aldaba, politagorik baldaba. Zuen aurrean jarrita, bat hobe ezin da egon. Zuen aurrean jarrita, bat hobe ezin da egon. Bihotzak ala diosta, ton, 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 ton. Tonton aldaba. Ta beste metafora bat nahiko nuke esatea. Ta beste metafora bat nahiko nuke esatea. Hau da Euskal Herria ta hau izango da pakea. Tonton aldaba, politagorik baldaba. Tonton aldaba, politagorik baldaba. Behatxulua mirilla. Ametsentzat, behatxulua, 3, 2, 1. Hau da mirillatxo bat, ta ez da Matrix. Hau egin eta hola egiten du kliks, egiten du kliks. Hau da mundua eta hau da Wikileaks. Eta begi txikia hemen jarrian, nago ni umore beltz eta gorrian, ea zer ikusten den Euskal Herrian. Enbajadoretxo bat doa Zarautza, ikusten da begi bat ta kriston hautsa, putzu zulon egoz egosten doa iraultza. Jendea aupa, ta benga, herri
berben sorta eta txalo zerrenda, herri bat benetan bai hemen hasten da. Lau minutuz jardun beharko dezue, eta gezurra badirudi ere, idatzita ordenagailuz ekarri deun gaia da, Ez dugu baina asmatu. Saioaren amaieran gaude. Hauek berriketan nahi dira, baina saioaren amaieran gaude, Eta honek goia jo beharra doka. Saio honek behar du bere klimaxa puntaren punta. Nik uste orgasmo kolektibo baten beharrean gaudela, ezta? Hoize entzun nahi genuen, bueno. Zue bilok, oain doinuen saiatzen nahi izaten zue bilok, striptiz ikastaro bat egin duzue. Gaur eta hemen duzue lehenengo showa! Eta helburu bakarra da jarri dugu zuentzat. Publikoa berotzea. Bakoitzak bere bideak erabiliko ditu, baina ez dago beste lururik. Zeinek jarri gori-gori eta zeinek lehertu putzuzuloko termometroa. Prest? Az dadila striptiza, 3, 2, 1, denbora! Nere taktika zein izango den, nago zalantzaz beteta, jendea bero jardadin, lehenbiziko kamiseta. Nik kamiseta kenduko det, ala jo nahi nuke bando. Nien naiz behintzat gorritiko bat baino gutxio izango. Marroia eta xartxarra, hartzailusen diamantea, begiranago arri eta zur, ze gerriko elegantea. Taire kamisetakin oroitu zaidak ire familia. Ematen dik tataraueloak bostaldiz erabilia. Amets parrikan etzazu egin, ta aitortuko dut dena. Kamiseta hau erentzi bat da, Aitona Josefirena. Baina bigarren pausoa ere emateak azelana. Nik beta aurrekoak entzen dizkiat ikenduzak nahi dekana. Sotoren aurka zerta biluzten, bastutuko zaik ataka. Ik beta aurrekoak kendu baditut, nik kenduko dut zapata. Orain brageta irekitzera, joan gaitezen albada. Nik mirilatxo txiki bat daukat, honek seguru aldaba.
Benga, berotu gaitezen denok, bero gaitezen topera. Ni ausarta izan behar naizta, nere gerrikoa fuera. Ik gerrikoa eta gero galtzak, kenduz gero zirri zarra. Jendeak igual edukiko dik mirila baten beharra. Azpikaldetik pasatzen badut, ta hori baitut gustoko. Jende guztiak oiu egingo du, Julio Soto, Julio Soto. Nik ja amore ematen diat, guztia iretzat, enfin. Bestela parregarri emango odek zintzarri bakarrarekin. Artzaiuz lasai, eskearitu aiz, nibel haundita askoan. Nik zintzarria joko diata iksegiso kasaltoa. Parentesi artean gauzatxo bat entzuidak lagun fidela. Hau eta gero ikbaldakik telebista etorri dela. Nik itxuri bat, gerriko marroi, zediz dira, zediz zeluz. Plazer handi bat izan duketa, bejonde jala hartzaiu. Niki angoian hiletxo batzuk, zer romantiko da ze guai. Hortik hanbera zenbat daukan ez dut imaginatu nahi. Hortik bera zenbat hile dagon, nola jakin nahi duzunzuk. Inoiz krisian baldin banago kiloka salduko ditu. Hauxe zen dena naiz ez ikusi deus paparrean gerrian. Ara biluzteko era asko dauzkagu Euskal Herrian.